to read Where the Wild Things Are. How many people have read this book? Where the Wild Things Are. The night Max wore his wolf suit and made mischief of one kind and grew until his ceiling hung with vines. Gutxitan ikuste ditugu politikariak ipuia kontatzen. Obama kanpaina egiten naizela, piztiak bizi diren lekuan ipuina irakurri zuen. Kanpainan bai, baino etxekoei oheratzeakoan irakurriko ote die ipuilik? Auskalo. Liburuetako piztiak eta monstruak non bizi diren jakiteko biblioteka bisitatu dut. Mundu galdua pelikula ikustera joan naiz Andres Gostinekin. Harrikurtzen ere izan naiz kobazuloan piztiak bizi ote diren jakiteko. Manu Muniategi handiko etxeak piztiak bizi diren lekua liburuaren ilustrazioez hitz egin dit. Aste honetako ipuina Grufalo egoitz lasak kontatuko digu. Piztiak bizi diren lekua. Piztiak eta monstruak armairuen barruan izkutatzen zirela uste nuenik. Baina nire gelakoan begiratu dut, eta han etzegoen ezer ere. Oi azpian ere begiratu dut, baina hautsa besterik etzegoen. Monstruen arrastorik ez. Liburutegia lekua aproposa da literaturako monstruak non bizi diren jakiteko. Jose, istorioak ikusi, entzun eta irakurtzea gustuko dezutenak, adi egon, ipupo mamuan, mordoska bat ditugu eta zuei irakusteko. Aixun, kaixo? Zimoguz. Aizu, gaur, piztia bizi diren lekuan bila etorri naiz. Baukezu liburik? Mordue. Aixun, eta monstruen inguruan liburu asko daude? Pila bat. Oso gai arrunta izaten da hor literaturan. Behira, hemen dago bat, hemengo monstruak irla batean bizi dira. Hau ezagutzen, et? Bai, oso ezaguna da, mundu guztian ezaguna da. Bai. Eta hemengo ipuinean, gile katuan ipuin honetan, piztiak etxe barruan bizi dira. Zukaldean, komunean, egon gelan, hutsi da. Eta nengo honetan, begira, Grufalo, hemengo piztiak basoan bizi dira. Hemen beste bat, Konon Doilerena, mundu galdua. Bueno, hau gazteentzako da, gehiago moldaketa bada, eta ba, letra gehiago ez ditu hainbeste marrazki, baina hau da daukaguna. Ipupo mamua! A huge deer with branching horns, a magnificent creature which carried itself like a king, came down with its two and two fawns and drank beside the armadillos. Orain erraldoian pasartea irakurri nuenean harrikurtzekin gogoratu nintzen. Hemen azalduta bai daude halako piztien aztarnak, ez da imano? Bai, gehiago ere, bai. Irakurtziko dizkizu nahi baduzu. Guazen? Bai, guazen ba. Kaixo? Kaixo? Familia, duerdi bat bat lezu bai. Bai. Irakurriko ipuia guak eta gero esango zeiruiko. Bai? Bai? Osondo. Eskerrik asko. Erarte. Aio.
Imanol, eta orein hori nolakoa zen? Buh, inoiz egondan oreinik haundiena. Gaur egungoak baino asko haundiogak. Pentsa, bere gorpuzkera zen izugarri haundia. Ni baino haundiagoa, onaino gutxi gora bera gorputza. Hortik aurrera, lepoa eta burua. Eta agian izugarriena bere adarrak. Adarrak ziren, gubitxok helduta, alde batetik bestera, hori baino haundiagoa bere adarrak. Iru metro tardi, lau metro. Pentsatu ze haundiak ziren. Ba, harrikurtzen, hemen ugarien agertu den aztarna hartzarena da. Hau adibidez, hartzeme baten ezurdura bada. Baina ez gaur egungo hartza, baizik eta aitzuloetako hartza. Inoiz egon den hartzik haundienetako bat. Pentsa, gaur egungo hartza baino asko haundiagoak. Eme batek, bi bat metro altueran, biankaren gainean, eta 500 kilo. Harrak asko haundiagoak ziren. Biankaren gainean, 3 metro inguru eta 1000 kilo inguru. Pentsa, ze pizti arraldoiak ziren hauek. Beraz, hoi edanak hemen bizi bazian, topatuet, piztiak bizi ziren lekua. Hori da, edo piztiak agertzen diren aztarnategia bentzet. Hau piztitzarra! Beldur galanta pasako zuen, hemen lehen goinati harrek hauekin? Egia da, horrelako piztitzarrekin beldurtzeko bezalakoa dira, garaietan oinati herri bezala etzan, egon ere ingo baina, gizakiak bizi izango ziren hamengo mendietan, eta ziurrenik hauekin burrukatu beharko ziren, kobazuloak eta bizilekuak nork hartuko. Bu, nahi beldurra matik guazen emana. Guazen, guazen, bai, beldurgarria dieta. Beldurra maten zieten piztiak hemen bizizirela pentsatu duzun, balen jendiak ez? Bai, izan ere, tokea proposa da hori pentsatzeko, gentilen ezurrak direla. Gentilak ere, mendietako izaki erraldoia dira, izugarrizko indarra zeukaten, harriak alde batetik bestera eta botatzen zituzten, eta esaten dute azken gentilak desagertu aurretik hemen txelurperatu zituztela. Horregatik, gentilen ezurra direla esaten dute bertako baserritarrik eta jendeak. Izan ere, hemen inguruko izenekin eta toponemekin lotuta badaude izen batzuk, adibidez, gentilen pasio lekua, gentilen etxea, gentilen txabola, gentilen sepulturea edo ilobia. Beraz, ikusten duzu aintzinako, sinismenetan oinarrituko kontu asko eta izen asko daude ingurutan. Hainbeste argita barandilakin hemengo piztia bildurtuko dira, ba? Bueno, bildurtu ez dakit, baina jendeak lehen baino piztia gehiago ikusten ditu argiarekin. Abai? Bai, bai, izan ere jendeak ikusten ditu adibidez kokodriloak, ikusten du marrasoak, txakur erraldoiak, mamutak, mamuak, izan ere irudimenak ez dauka mugarik, denetarik ikusten da hemen. Conan Doyle-en The Lost World-en oinarrituta, izen bereko pelikula zuzendu zuen 1985-ean Harry Hoytek. Novela klasikoan oinarritutako lehen filma izan zen. Andres Gustinekin joan naiz ikustera. Gustin, ze kontatzeu pelikulak? Ba, izbitan esateko, Hego Amerikako Amazonas inguruko lurralde galdu batera egindako bidaia bat kontatzen du. Bidaia horretan, zientzilari erdiero batek, frogatu nahi du, oraindiken ere historia aurreko bizitza dagoela, dinosauroak eta antzeko animalia daudela, eta espedizio horretara gehituko dira beste zientzilari bat, kazetari bat eta ehiztari bat. Horiez gain, emakume batera joango da, eta behin lurralde horretara iristen dienean, ikusiko dituzte dinosauroak eta historia aurreko animali horiek. Horrez gain gainera, maitasun historio bat, sortuko da, triangelu bat, hobeto esan da, emakume hau, ehiztaria eta kazetariaren artean. Ba, ze, nik liburua irakurriat eta liburun ez da, maitasun historio hori? Hori pelikulakoa da, pelikulan sartu duten trama berria? Bai, hori pelikulakoa da, ze eleberria egia esan da, azten da, maitasun historio batekin, eta maitasun historio hori da gainera, bidaia guztiari abia puntu ematen diona. Neko eleberri misoginoa dela, esango nukena gure. Baina, klaro, pelikulau da Hollywood klasikoko garaiko pelikula bada. Eta Hollywood klasikoaren oinarria eta ardatza da pasioa. Ez dago pasiori gabeko pelikula. Eta beste aldaketarik antzeman duzu liburutik pelikulara? Bai, dago gero beste aldaketa bat oso garrantzitsua bukaera aldea, ez? Bai, eleberrian eta bai pelikulan, handiken animalia bat ekartzen dut, hain zuzen ere, zientzilari horrek
frogatu nahi duelako eta gainerako irakutsi nahi dielako, han gertatzen ari dana benetakoa dela. Zer gertatzen da, eleberrian, ba, itzaldi ematen ari dan bitartean, erakusten du animali hau, dinosaurio hau, bai. Dinosaurio hartatzen du, ba, akizu, tan itzaldian, egan egiten du, taleiotik ateatzen da. Bai. Egiten du, bai. Oso ironikoa da, gainera, bide bat esan da. Zer gertatzen da pelikulan, animaliak ere ies egiten du, baina Londresa iritsi berri. Eta nun egiten du ies? Ba, Londreseko portuan egiten du, eta Londresko kaleetan ibiltzen da, bohora eta bera, bildurra eta izua zabalduz, ba, herritar guztien. Tore guzti, ikusi egiten da pelikula. Ikusi egiten da, eta are gehiago esango nizuke, horri ikusten da, edo aurre ikusten da, neurri handi batean, geroago King Kongen ikusiko genuena. En zuzen ere, nola pizti hau, animali hau ibiltzen den kaleetan, eta zer nolako, ba, beldurra eta izua zabaltzen duen hiri osoan, ez? Eta geroak aberan, ba, Londresko zubi batetik eroriko da, Ibeira eroriko da, eta desagertu egingo da. Gosti, nahi beste pelikula bat gogoraz hitzeit, Parke Jurasiko, dinosaurioak, eta, hombre, bi denbora oso desberdinetan, baino bauke... Bai, bai, are gehiago, Parke Jurasikoren bigarren atalaren izenburua da Mundu Galdua. Mm-hmm. Eta Mundu Galdua da Michael Crichtonek gaude Parke Jurasikoa pelikularen oinarrian dagoen eleberriaren egileak, ba, Mundu Galdua jarri zion bigarren atalari. Eta gaina jarri zion Mundu Galdua hain zuzen ere Conan Doyleri nolabaitera omenaldi bat egiteko. Eta egia esan, ba, bi pelikulen artean harreman nik uste testu eta handia dago. Batetik egin biletan dinosaurioa gertzen dira. Baina bat dago beste kontu bat, aipatza gustatuko litzaidakena, ze beti izaten dugu pelikula bakoitza dela bere garaiaren nolabait esateko seme-alaba, ez? Eta bai bata zein besteak erakusten dute bere garaia, ez? 1925ekoa, ba, erakusten digun bezala, ba, pertsona batzuk abenturaren bila joate hori, ez? Eta egiaren bila doa, eta gaine kontatzen ari den guztia egia da. Ez? Hori izango litzateke lehen bertsioaren gauzarik importanteenetako da, nire ustez, ez? Egia, eta gaina abentura kanporagoaz abenturaren bila. Zer gertatzen da Spielbergenen? Ba, gaur egungo gizarte, postmoderno edo dena delakoa deitu, zer egiten du? Mundu virtual bat sortu. Eta hori da, nire ustez, bi pelikulen artean ikusten dudan aldea. Hobetxoagoak, okerragoak izan pelikulak, ez? Baina bai, garai bakoitzaren erakusgarri dela iruditzen zait. So hard to answer futures riddle when ahead is seeming so far behind. So hard to laugh a childlike giggle when the tears start to torture my mind. So hard to shed the life of before, to let my soul automatically soar. But I hit hard at the battle that's confronting me. Kaixo? Kaixo. Ui, zer irakurtzen daitea? Animes, Animes Gaizto nire armairuan. Ah, eta gustatu zaizu? Bai. Bai? Segi, segi, lasa irakurtzen. Nire armairuan bizitzen Animes Gaizto. Beldurra ematen zidan begiratzak ere. Baina gau batean, erabaki nuen betirako libratza Animes Gaiztoz. Orduan argia piztu eta hoa ondoan jesarri ikusi nuen. Ara. Bueno, ba, eskerrik asko. Agur. Aio. Ai, hau hoa me irakurtzen izan ipuia da. Bai. Ta, ze iruditu? Politia. Bai, ze kontatzeu? Ba, mutil bazte. Mutil baten historixia. Ara, basegi, irakurtzen lasai, eh? Hale. Asterik aste iaurte bete ez piztiak bizi diren lekurantz. Eta piztiak bizi diren lekura heldu zenean, horre lasgarriek eta hortz karreskek agurtu zuten. Pause! Till Max said, be still! And tamed them. With the magic trick of staring into all their yellow eyes without blinking once. And they were frightened,
and called him the most wild thing of all, and made him king of all wild things. And now, cried Max, let the wild rumpus start! Piztiak bizi diren lekuan liburuan oinarrituta Spike Jonesek egin duen pelikula estreinatu berri da. Hemen, urte bukaera aldera ikusteko aukera izango dugu. Arratzale. Kaixo, nore. Kaixo. Zer moruz? Oso, no? Lanina arrapatzaltzei dut. Bai, hemen, ez du isoan. Karo. Ez du isoan beti lanian. Beitu, nik ipui bat hartu egin liburuteitik eta ilustrazioek ikusi nahi dut zurekin. Aber, zer irutzez aizkitzun. Piztiak bizi diren lekuan. Mauri zendak. Hemen lehenengo ikusten dana, zera da. Ba, pertsonaje hau, Minotauro, zezen gizon hau. Ba, niretzako Picassoren marrazki batzutatik ero dator. Bai, nahasketa bada, bai, itxasua, itxasontzitsa, bai, emoten da benez, mende hasierakua, ero meritzi garren mendekua, eta zerak, bai, honek, palmera, zuaitzak eta nahi puntu bat dauke. Olako, vanguardietako nahasketa bat ikusten da. Eta hemen ja, bera, bez, personajia. Max, bai. Ikusi dugu, badaukala, marrasteko era zer bat, grabauetan darabiltzezana, eta hemen beste badaukat, grafismo hori, nolakua nola erabiltzezan. Punta fin hori, zerak, itzalak eta egiteko. Ikusten dut, lehengo, oin adibidez ez da hola lan egiten. Marra gainera, angulo berroeta bost graduko angulo txori itzalak eta moteko. Hau dator, bueno, ero lehengo margotzeko eta bai grabago gehitzeko itzalak emoteko erabat. Maxengela garbi dago, da Van Goghen bere gelaren kuadro famoso horren bertzino bat, erekutu bat, ez dakit, aipatzeko modu bat ero. Bere gustoko daben pintoriak, ero artistak. Hartzei dut, gero aldatu ez jartzen guta. Buelta mondotza bai oiari eta elementu askori, baina barruan txasiza Van Goghena da. Eta personajia, hor Van Goghen kuadroa ez da inor. Bere gela ikusten zeban. Baina honetan nola beraz hartzeko, gelari buelta mondotza. Aldatu inditu. Bai. Eta hemen badoiaia bere gela horretan, elemento desberdina esartzen, baso naif, ero urruso, antzago, urruso bazan fobista bat, gara impresionisten atzian horzien fobistak, eta ero fobisten onduan naif, hola puntua zeuken artista batzuk, pentsatzen dut gustoko daben pintoreetatik ero holako bai, eta bidei babe bai, zela, ba, bera hor sartzen ditu, ba, igual Picasso, Van Gogh, orduan berakin jau kolax, bere bidai honetan kolax bat, bai, hemen, hau da, nibintzat, Indonesia joan ginean, da Indonesiako panpinetan azaltzen den dragoi bat, bai, maskara klasiko, bueno, gainera oso, ez da berrixa, oso, bai, erentzako bere kultura barne duke. Hemen ari ez, aker bihurtzen da, eta moten dut bera dela, ez? Bera, bai, bai, egin, reflejoa da. Komposizioa be, hasieratik pasadegu kuadro izatetik, azkenian barren txiki bat, osu hartu dau ertz bat, osatzen joan da, eta goiaz isa dana betetzen. Eta hemen osotasuna. Nik uste dut hor, badola bai txikitatik handira, dana betetzen doian testura bat. Hemen oso ez abstraktua, baina betetasun horretan isa dana apurtu egiten da. Teknika digitalak, hau ez da bela, ezin da behin. Eitzen da behia testurak, hartutako testurak
erabiliz kolaz bat, baina dena bideratuta. Eta honek daukan aberastasuna ezin da, ezin da bete. Eta azkenak. Van Goghen gelan, bere gelan, buelta. Oso. Bueno, earki, nigen aki jenain beste. Oso gulitxe pulit. Hola, hau da motxe eta potx zuloa ala muñoa ipuña. Eta nik emango nioke animali gustatzen zaikon batzui, porque dana kolorez beteta da naturaz, da hau oso politxe da. Bueno, behira, behira, agur nagore. Mota askotako monstruak ezagutu ditugu gaur. Hauen itxura, bizi lekua, familia? Zei iruditu zaizue Grufalo, gustatu alda? Bai. Bai, gustatu zaizue. Eta zei itxura du Grufalok? Zakarra. Zakarra? Beldurra gertxa. Beldurra gertxa. Jatorra baten du. Bai? Bai. Eta nun bizi da? Basuan. Basuan, oixo baiet. Zueize, Grufalo hobeto ezautzeko gogua jarri zaizue? Ba, guantxe kontatuko izue, ipuia oso osik. Kaixo, nik ere badaukat basuei kontatzeko ipuine ederra. Baze joan basotik xagua, eta aseriak ikusi zuenean esan zuen. Hauxe da, nire otordua. Kaixo, xagutxo, nahi alduzu etorri nire etxera mokadutxo goxo bat jatera. Eta xaguak esan zion, eskuzabala zara oso, azeri. Baina Grufalorekin geratu naiz, eta ez dut inolaz ere azerretzerik nahi. Grufaloa? Zer da Grufaloa? Ba, Grufaloa, nahi baduzu azalduko dizut. Letaginak ditu ikaragarriak, eta zorrotzak berriz atzaparrak, eta hortzak txikitu eta urratzen dutenak. Eta non geratu zara ba Grufalorekin, esan ziona zeriak. Ba hortxe, sazioien atzean, eta badakizu gauza bat, badakizu zein duen janaririk gogokoena, aseri zopa da beretzat onena. Eta aseriak korrika baten alde egin zuen. Eta xaguak esan zuen, aseri txoroa lena, ez daki gezurra dela Grufaloarena. Basoan aurrera jarraitu zuen, antxe joan zen gure xagua. Eta ontzak ikusi zuenean esan zuen, hauxe da nire mokadua. Xagutxo, nahi alduzu etorri nire etxera mokadutxo goxo bat jatera. Eskuzabala zara ontza, baina Grufaloarekin geratu naiz. Eta enuke inolaz ere azerre ikusi nahi. Grufaloa? Zer da hori? Ba, Grufalo bat, nahi baduzu azalduko dizut. Ezurtsuak ditu belaunak, eta behatzak berriz, zorrotzak eta beltzaranak. Eta sudurraren puntan badu garatxo bat, botatzen dituena bozoi indartsuenak. Eta non geratu zara ba Grufaloarekin? Ba, hortxe, urmael horren ondoan. Eta badakizu gauza bat? Badakizu zein duen jakiri goxoena? Eta gogokoena? Ontze galak saltxan da beretzat onena! Eta ontzak igan alde egin zuen derrepentean. Eta xaguak esan zuen, ai, ontz txoro alena, ez daki gezurra dela Grufaloarena. Basoan aurrera joan zen xagua. Eta sugeak ikusi zuenean esan zuen. Hauxe da nire mokadua. Xagutxo, nahi alduzu etorri gire etxera mokadu goxo bat jatera? Eskuzabala zara oso zuge, baina Grufalorekin geratu naiz, eta enuke inolaz ere azerretzerik nahi. Grufaloa? Zer da Grufaloa? Ba, Grufaloa? Azalduko dizut nahi baduzu? Begi laranjak ditu, eta beltza du mingaina, eta arantza moratuz beterik du bizkar gaina. Non geratu zara Grufaloarekin? Ba, laku magiku horren ondoan geratu naiz. Eta badakizu gauza bat? Badakizu zein duen janaririk gogokoena? Zuge kroketak dira beretzat onena! Eta zuge arrastak alde egin zuen. Eta xaguak esan zuen, ai, zuge txoro alena, ez daki gezurra dela Grufalo. Baina, zein da monstru hori? Letagin ikaragarre ditu, eta zorrotzak ditu atzaparrak. Eta hortzak berriz,
urratzu eta txikitzen dutenak. Ez urtsua ditu belaunak, eta